badaki jartzen ona. Ai, zuzenean gaude. Vale. Bagoaza. Venga. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak prest ditugu, eta badakizue saio hau irratibidez entzun gai duzuela, baina Twitch bidez ere ikusgai sustatuko kanalean. Sustatu.eusen partekatzen dituzten, publikatzen dituzten albistetxo batzuk biltzen ditugu, aukeratzen ditugu, eta mentxe kontatzen ditugu. Luis Fernandez, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo, aurrera, urtardile honetan, eta albistea kontatzen egunero. Hori da. Bueno, eta esan bezala, hoietako batzuk aukeratu ditugu, eta gaurkoan saio honetan kontatuko ditugu. Eta, bueno, bata bitxia, bestea ere, denetik. Bueno, betiko kontuak, eta, interneten ikusten ditugun gauzak, eta gaur herrita pixkat ere egingo dugu. Vale. Apaiz jantzita pulpitura egoko naiz, eta gauzatxo bat kontatuko dizuet. Euskadi, segura irratiko entzule hoi, eta Twitchetik ikusten gaituzte nahi. Bueno, baina lehenengo balizak. Bueno, urtea autoko baliza hoiek, autogidari gehienok erosi ditugunak, derrigorrezkoak dialakoan. Bai. Eta, kontu bitxi bat, eta da, mapa bat egin duela. Zerak, erabiltzaile batek, zibersegurtasuneko master edo gradu ikasketa batzuetan dagoen garatzaile batek, pertsona azkar bat izango da. Eta ikusten dira balizak nun daude, aktibatuta. Erakustea. Mapa ikusiko dugu orduan. Lehen bizi, hemen albistea, nola kontatu dugun, eta, esteka, bertan ez dugu esteka esango, baina sustatura albistetara bazoazte, hortxe zabaltzen da, Espainia dago hemen, eta Kanarietan ere badago, pixkat, eta hurbilduko gara Euskal Herrira, eta, Euskal Herrian ere, ez dira asko. Ez dira asko, ez. Martxan jarri dituzten. Ikusten ari zaretenok, nabarituko duzu batzuk daudela marra hori batekin, eta beste batzuk itzalita bezala. Orduan, marra beltz batekin. Orain aktibo dago arrasaten bat, kilometro jakin batean, eta ordu jakin batean detektatuta. Eta, baina beste bat hemen, Altsasu eta Ziordia inguruan edo, Ziordia jartzen du, gainera, Nafarroa emuga Arabarekin, hor sakana inguru horretan, hau orain dela gutxi. Hori da bereizketa, eta hau nola da posible, datuak publiko dialako, eta izatez DGT, Espainiako trafiko zuzendaritzak, mapa bat, nun agertzen diren intzidentzia hauek eta beste batzuk ere, orain arte agertzen ziren, hemen obrak, hemen hau, gertatu da, mosketa, eta orain hauek ere gehitzen dira hor, eta delako garatzaile horrek, nik uste dut hortikan hartu dituela, ez da bilela bera, ez ditu jakeatu geokokapen guztia, baizik eta datu publikoak, hortxe. Baina, beste bitxitasun bat ere badago kontu honetan. Hurbildu gaitezen Iruña ingurura, eta hemen errezkadan ikusten ditugu baliza batzuk. Inaktibo daude 3, eta gero beste bat aktibo hor. Badakizu zer gertatzen den hemen? Klikatzen dut bat, 10 eta 13. Hurrengoa errepidean, 10 eta 19. Hurrengoa, 10 eta 24. Inaktibo, Eta hemen, 10 eta 51, aktibo. Auto batek, baliza darama,
martxan dagoela errepide horretan. Ah, vale. Eta seinalea detektatu duenean sistemak markatzen du, hirurtzun Bai. inguruan orain dela 30 minutu, Mhm. minutu batzuk geroago hor zihoan, hau da, AP15, bai, da Bai, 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 bai. Leitzarango Leitzaraneko jarraipena. autobidearen Bai. jarraipena autopistaz Iruñara eta hegoalderago, eta beste bat, pixkat aurrerago, orduan, ez da jendea dabilela balizarekin, zerbait gertatu zaik, bide bazterrean nago, eta Jarri ematen dut. dut. Ez. Bueno, batzuk horrela erabiliko dute, Bai. eta nik daukat kajatxo baten, Bai. zenean, eskutauta momentuz. Bai. Baina batzuek, probatzearren edo, jarri dute baliza, ez dut uste hola jongo dean polizia Ez, bezala baina gainean jarrita, igual daukate nik mm, zerdakit, aldamenekoaren zean, eta baliza seinaleak ematen dago, emititzen. orduan, bueno, pues ez dakit, kaso egiten die seinale guztiei trafiko zuzendaritzak, horrela denbora galtuko dute, ze hau, Claro. ez da, artikuluan jarri dugu honetaz, eta beste Mhm. irudi bat, baina hau da zuzenean, Bai, eta bai, bai, joaten bai. bagara beste toki batzuetara, hemen ikusten ditugunean, errezkadan, oin Ja. Errioxara joan naiz, Bai. errezkadan, Badago hor gehiago, bai, bat, bai, bai. 10-19, ikusi ezagun, segurazki ere, 10-24, bai, Mhm. hurrengoa izango da 10-29, Bai, bai, bai. bai, Jarraipen hori, ez? autoak dabiltza, martxan dauden autoak ari dira baliza seinaleak Mhm. ematen. Orduan, pentsatzen dut filtro bat, filtro azkar xamar bat Bai. edo garatzaileek egingo dutela. Hau da, Mhm. eh, hemen aktibo zegoen, baina inguru honetan ez, baina hurrengo dago aktibo pixkat aruntzago, eta gero pixkat Mhm. aruntzago, bueno, sistema adimentsu xamar batek diskriminatu beharko lituzke, Claro. detektatzeko zeintzuk diran geldi dauden balizak zerbait adierazi Mhm. dezaketenak. Martxan doazen autoekin baldin Claro. badabil guzti hau, bueno, pues Eromena. ez du balio, Bai, bai. ez du balio horretarako da, Bai. jakiteko bakoitza nora dijoan, nondik. Mhm. Bueno, hemen ere badaude puntu batzuk, ezta, hau jendearen pribatutasuna, ez da gizat, bueno, Baina eh, datuak, kotxearen datuak eta ez dira ematen. ez dut uste, Eta zuke baliza bat erosten duzunean, ez ez duzu duzu, ez identifikazio duzu bat. Claro. Hori da. erregistratzen, ez? Hori da. Eta normalean, norberak ez du aktibatuko, ez bada zerbait gertatzen dela, nik ez da gara interesik kajatik atea, eta e, Claro, claro. orain probatzeko, ez dut egin. Bai, Ez, baina zalantza hori ere bazegoen, ez? Jendearena, erosi eta agian ez du funtzionatzen. funtzionatzen dute. Bai, bai. Baina E, igual, e, ez, gailu bat erosten duzunean, zure bai. joera da probatzearena. Hemen mapan datu bat dago, aktiboak eta azkenengo honetan pare bat bisitere egin dizkiot, eta Bai. 250, 300 aktibo daude, baina Mhm. zenbat dira martxan dauden autoak eta zenbat ez. Edozein Bai. modutan, bueno, uste dut, idatzita daukagu hau nonbaiten, utzi da, ikusten zenbat ibilgailu dauden Espainian, hau eraman Ah, bai. dezaketenak, A ber. hori argitatu genuen. Hogeita 14.785.000 ibilgailu daude. Uf. Ez dakit. Hoien artean, 250 dira momentu honetan errepidean arazotxo batekin daudenak, zein izango zan benetako, ez dakit. Claro. Ez Bai, bai, dakit. bai, bai. Igual urtebeteren buruan, honek zerbaitetarako balioko du, bintzat estadistika batzuk amateko. Claro. Baina, bueno, Momentuz nik uste probat. jetea txintxoa dala, eta erosi duela. Bai, nik uste Zuk baietz. autoa erabiltzen duzu, anaitze? Bai, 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 eta Eta badaukat, erosi dut. baukazu, baina ez dizu sakatu hola, Ez edo dut probatu. nik Ez ere dut. ez. Nik ere ez. Ez dut kaja iriki. Pisua dauke, beraz pentsatzen dut barruan egongo dela. Egin behar duen hona ekarri,
sakatu hemen, eta ber agertzen zen auto bat dago bulego baten barruan, Bai. geldi. Bueno, ez zait okurritu gaiztakeria egitea, baina, bueno, Baina, hoxe. bueno, ikusiko dugu aber nolako eboluzioa ere izaten duen hau guztia. Luis Vale, hori da. Primeran, bueno, eta beste mapa bat aipatuko dugu. Bai, bueno, hau erakutsiko dugu sartu gabe. Bueno, Vale. esplikatu egingo dut. Mhm. Eh, Bazegoen webgune bat, White Date. Vale. Zita zuriak. Zuria. Mhm. Zita zuriak pertsona arraza zuriko pertsonen arteko harreman Tinder bat edo kaixo maitia bat izan Vale. zena, kaixo Mhm. maitia bat zeugan motivazio bat euskaldunen arteko. Hori da, bai. Hemen arrazisten arteko konexioak egitea zen, eta, bueno, pues, antiarrazista batek, pentsatzen dugu, hacker batek, baina, bueno, sarbide bat lortu zuen, Mhm. eta datu base guztia kopiatu zuen, Eta eh, publikatu du. eta publikatu du urtarrileko lehen astean biltzar bat, Mhm. Kaos izeneko erakunde bat dago, Bai. Alemanian famatua da, urtero egiten dituzte gaiztakeriak, zentzu politiko sozial batekin, eta, bueno, Mhm. batek, anonimotasunetik, erabiltzaile batek, nik hau botatzen dut, eta orduan, White Date hori, Stupid izeneko webgune batera eraman du, eta Vale. eh, datu base hori, zenbat jente zegoen. Bueno, berak ere esaten du, hor zeuden, 90 baino gehiago, gizonezkoak zirela, orduan. Edo Matxa egiteko matxo homosexualak, baina ideologiagatik ere, pues, bastante hetero, hola, espero bai, zitekeen, bai. baina, bueno, hori uste dut pixkate orokorra dela, baina, bueno, hor jentea, azken batean, jente kopuruak da, eta jenteari Mhm. sinistarazteak premium batero hasi, eta Ja, bai, bai, bai. Mhm. aurkituko duzu, ezta? Baina, bueno, kontua da, hola, eta geokokatuta zeuden, ez, ingurukoak aurkitzeko, edo, ez, eta, Bai, edo eta, gertuen edo mapa bat dago, globala, mundu osokoa, Ah, vale. bueno, hainbeste erabiltzaile ere zeuden, 8.000 nazi zeuden hemen Identifikatuta. ligatu Vale. nahian. Eta, bueno, horietatik bost Euskal Herrian daude, Biarritz, Angelu, Baiona inguruan bi, eta hiru Donostia. Aha. Ni bizi naizen hirian, eta klikatzen duzu eta irakurri dituzu. Pentsa. Eta Por batzuek gainera perfilak, ezta? selfieak Vale. igotzen dituzte, bueno, Aha. norbaitek erakusteko, ustez pribatua zala, ez? Baina norbaitekin match egiteko, klikatzen zenun berezean, eta Vale. selfieak ere argazkia geokokatuta igo izan ditu jenteak, eta Vale. kasu atera du zerrenda bat ere, mapan ikusten dira ikono batzuk orokorrak, bai, Aha. hiri honetakoa da, eta beste Bai. batzuk ez hiri hau, baizik eta etxe honetan dago nazi hau Ostras. ligatu nahian. Vale. Orduan, ez gara sartuko Donostiako perfil Mhm. horietan, baina batek, donostiar batek, zer Adierazten nola zuen bere hori da, profila. zer Vale. nahi zuen irakurriko dut. Zeren bila zebilen, ez? Zeren bila zebilen, bai, Vale. euskarara itzulita. Natura, itsasoa, animaliak eta kirolak maite ditut. Vale. Eta emakume Virginia. Hau funtsezkoa da. Imagino Virginia baten bila nabil. Genetikoki purua izan behar dena. Vale. Pertsona horrek nahiko luke haur zurien familia handi bat hasi. Natura zinguratuta. Igual, terrenoak ditu. Noski, arrazari garrantzia ematea funtsezkoa da niretzat. Eta espero dut gune honek norbait ganorazkoa aurkitzen laguntzea. Bizi garen gizarte mendebaldetar dekadente honetan. Eta gero, Ostras. 4 haur baino gehiago ere nahi ditu, Aha. eta nik ez dizkiot emango, eta zuk ere ez dut. Orain, ez da, eta, hauxe. Eta, bueno, pues danak olakoak dira, Bai. eta pertsona batzuk identifikatu daitezke. Ostras. Gainera,
orduan, espero dut gune honek norbait ganorazko aurkitzea laguntzea, guri balio izi dugu ganora bako bat aurkitzeko, eta 8.000 ganora bako ere bai, alako, Ostras. bueno, pues, hau zeizin buru eman Bueno, diot, bueno, wait, webgune filonazia agerian eta erridikuluan geratu da. geratu. Hauxe da gertatu da. Bueno, esan dugu, bitxiak, gaurko albisteak, eta amaituko dugu, Luisio, Pulpitora igoko naiz. hori da. Bueno, albiste bat Zure igaz. izenean publikatuta dagoelako. Bai, hori da, Bai, nik sinatzen dut. bai. Baina, bueno, esan dezaket, sustaturen Ehuneko editoriala portzentaia ere handia. badela, inor ez da kejatuko. Ados. Hori izateagatik. Bueno, Mhm. oin dela urte bete ekimen bat egon zan, goazen lagunok Twitter guztekoa. Bai. Eta berriro doaz hori bultzatzera, ze azkenengo notizia batzu dira Twitterren, bueno, irudiak biluzten ditu Twitterren, bueno, Elon Musken Bai. kakanaste hori hor dagoela, eta, bueno, ez gara sartuko. Baina, bueno, okurritu zitzaidan, bueno, vale, esan zuten, goazen lagunok hildoa berrindartu nahi dugu, logiko Vale. egiten zait, eta galdera ere egiten zuten, nun irakurriko badut, bueno, nun, zuen ustez, nun egin behar da intzidentzia sare sozial batzuetan. Eta nik erantzun nun, Instagramen. Vale. Ze kristo guztia Instagramen dago. Bai. Euskaldun guztiak interneten zaudetenak, Bai. zaudete Instagramen. Bai. Eta iruditzen zait, desastre bat. Eta deitu diot, Euskaldunon edabide edo komunikabide kanal nazionala dela. Ez berria, ez EITB, ez sustatu, ez Mastodon, ez segure irratia, Instagram da komunikatzeko. Honetan ez gara Euskal Herrian erdaldunak eta euskaldunak berez. Ez gara hortan sartuko, baina ara da. Eta batek, bueno, lehenengo hau Mastodonetik bota nuen, eta batek erantzun zidan, bueno, garai batean, jendea, Vocento taldeko medioekin, Telecinco ere gehien kontsumitzen da, komunitateak, Euskal Herrikoak direla, bai, eta bai, esan nuen, nire ustez bai, ala da, kontsumitzen da, baina gainera, ekoizten da Instagramerako. Euskal erakunde, edo ahots pertsonal, edo enpresa, edo ofizialetatik, udaletatik, underground detara, danak daude Instagramatik, eta bertatik esaten dut, esan beharrekoa, komunikatua baldin bada, holako JPG bat pegatzen da, hola egiteko irakurtzen, eta hau. Eta orduan zer egin honen aurrean, bueno, pues nik intziditu behar da, esaten dute, baina nire pronostikoa da, ezin da zer egin. Bueno. Honen nagusitasuna da, hola. Eta eskeptizismo pesimista batetik esaten dut, Instagram da gure edabide nazionala. Bai. Eta orain dela urte bete edo iragarri nizun, Luistxo, gaztegok, geanok, eta ja, ez nago gazte talde horretan, ze ni ja 30-etatik gora nago, 30 gora. Baina gazteago direnak, bilatzailea, informazio bila, dena, ja ez da Google. Bai. Instagram da. Adibidez, seguru nago, korrika dator, martxoan, ekimen komunikatibo handi bat, eta korrika ikusiko dugu, albistegietan, eta baina seguru nago irismen handiena, korrikarena izango dela euren impactoaren aldetik, jenteak irakurtzen nun, ikusi du, enteratuko da, kilometro hau non, izango dela Instagram. Hori uste dut. Eta uste dut, okerra dela eta arriskutsua dela. Bai, baina beti gertatzen da berdin. Badakigu zeintzu diren ondorioak, badakigu... Ez dakit. Ez, nik uste baietze. Ez da bakarrik, ez que dana handago, eta orduan nire egon behar naiz, eta gure edabidea... Bai. Baina denoko lartzen dugu letra txikia. Bueno, ez dakit.
Bueno, Honaino. onaino sermoia. Datorren astean, albisteak bakarrik. Primeran, Luistxo. Mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Hori da, penitentzi ez dizu jarriko. Agur.